Kaixo, egingo dugu eguzkiaren baino indartsuagoa. Kaixo, ni Luzia naiz eta antzerki honetan kontrolaria izango naiz. Kaixo, ni Male naiz eta antzerki honetan eguzkia izango naiz. Kaixo, ni Ander naiz eta antzerki honetan erregaia eta paretea izango naiz. Kaixo, ni Iman naiz eta antzerki honetan odeia izango naiz. Kaixo, ni Klara naiz eta antzerki honetan maitagarria eta izea izango naiz. Kaixo, ni Gorka naiz eta antzerki honetan xegoa izango naiz. Bazen behin, xagotxo bat ez zegoen konforme eta maitagarri bat agertu zen. Kaixo, xagotxo, zer gertatzen zaizu? Nik pertsona bat izan ez berri berde eta izan gorriarekin. Eskerrik asko maitagarri. Agur. Eta Regi harengana joan zen. Kaixo, Errege, zu al zara munduko indartsuena? Bai zera, munduko indartsuena izatea gustatuko litzaidake. Orduan hor da, munduko indartsuena eguzkia da. Eta beste egun batean eguzkiaren gana joan zen. Kaixo, eguzki, zu al zara munduko indartsuena? Bai zera. Ni ez naiz munduko indartsuena. Orduan hor da. Niri tapatzen odeia da. Eta odeiaren gana joan zen. Kaixo, Ode, zu al zara munduko indartsuena? Bai zera, munduko indartsuena gustatuko litzaidake izatea. Orduan hor da. Niri mugitzen nagoen haizea da. Eta beste egun batean haizearen gana joan zen. Kaixo, haize, zu al zara munduko indartsuena? Munduko indartsuena gustatuko litzaidake. Orduan hor da. Niri estalpen nauen pareta da. Eta paretaren gana joan zen. Kaixo, Pare, zu al zara munduko indartsuena? Bai zera, munduko indartsuena izatea gustatuko litzaidake. Orduan hor da. Munduko indartsuena ni zulatzen nagoen xagotxoa nire hortz garastatxoekin bera da. Orduan ni xagotxoa izan nahi du. Eta maitagarrekin topatu zen. Maitagarri xagotxoa izan nahi du. Eskerrik asko maitagarria. Agur. Eta bere familiarekin joan zen. Eta bera da indartsuagoa. Erregearen eguzkia, lainoa, haizea eta pareta.